Ondo etorri entzule, ondo etorri Talaia podcastera. Hamazazpigarren Talaia labean dugu eta oraingoan zerbait aurratu gara podcasta grabatzeko. Eskuin muturraz eta fasismoaz, joera autoritarioez eta honen gorakadaz arituko gara urrengoko Talaian, 17. Talaia honetan aldizkarian. Eta gaurko elkarrizketan ere horren inguruan arituko gara Unzalu eta Gotzonerekin, eskerrik asko etortzeagaitik. Eta eskerrik asko baita ere iratzar guneari, kameren atzean zaudeten guztiei. Eta esandakoa, Talaia 17. Alea, asteragoaz. Bai, eta hasteko ezer baino lehen aurreratuko dizuegu 17. Talaia honetan zer aurkitu ahalko duzuen. Esan bezala dosierrean eskuin muturraren gorakada aztertu dugu eta horretarako orrialde artera ekarri ditugu alde batetik Joana Bregolaten begirada ekofeminista, bestetik Jonathan Martinezek eta Antonio Lariagak ere artikulu bana idatzi dute, lehenak diskurtso sekuritarioen edapenari buruz eta bigarrenak ezkerrean ere edatzen ari diren jarrera erreakzionarioei buruz. Eta jarraitzeko ere Europara begirada edatuz Alba Sidera elkarrizketatu dugu eta baita ere Raúl Celik. Horretaz gain, dosierretik kanpo ohiko atalak diren editoriala, gomendioak eta erreseinez gain, Garbiñe Aranburu Labeko koordinatzaile orokorra ere elkarrizketatu dugu, elkarrizketa mamitsua, Lab sindikatuak honi buruz duen begiradaz eta ditugun erronka soziosindikalei buruz. Gai potola berriro eta beste behin gurean, urrengoko ordu erdi luzetxoan, zuekin ekako interesgarri batzuk partekatu nahiko genituzke, eta hortxe gure gonbidapena. Hasteko eta edo hasiera emateko, gogora ekarri nahi dugu, podcasta grabatzen ari garen une honetan, Otxantegiko lurrak desalojatzen ari direla hemendik eta kilometro gutxitara, beraz gure animo eta bezarkada handia haiei, eta baita ere Gazara aldean Rafa ingurua bombardatzen ari dela entitate zionista Israelek, eta beraz gure gaitzespena beste behin ere. Eta hasteko Garbiñe Aranburu irasusta, Labeko koordinatzaile orokorrarekin usten zaituztegu, bideo labur batean, erronka soziosindikalen inguruan arituko delako. Eskuin muturraren eta fasismoaren fenomenoa ez da fenomeno berri bat, baina kezkaz ikusi behar dugu azken urte hauetan zenolako azkartasunarekin indartzen ari den. Bereziki Europako testu inguruan eta kontuan izanik Europako hauteskundeak kate joka ditugula, inkesta guztiek esaten dutena da, indartze hori oso modu nabarmenean emango dela hainbat estatuetan. Kontutan izan behar duguna da, eskuin muturraren programa politikoa oligarken mesedetakoa dela, langile klasearen kontrakoa dela, langile klasearen desjabetze bat bilatzen duela. Ekonomian eskuartze publikoaren ahultzea defendatzen du, zerbitzu publikoak eraistea, lan eskubideak murriztea eta multinazionalen erabat mesedetako diren politikak ezartzea. Guzti honek jada ematen ari den bizibaldintzen prekarizazioan beste urrats bat gehiago suposatuko luke, kontutan izan Europako testuinguruan indartze hau ematen balin bada, honek eragina izango duela datozen urteetako politika ekonomiko eta soziolaboraletan, eta guzti honekin bizibaldintza materialen kaskartze honetan, guztiok, elite ekonomikotik kanpora gauden guztiok, modu batean edo bestean pairatu izan dugun fenomeno bada. Honen aurrean, sistema hau iraunarazi nahi dutenak, sistema kapitalista heteropatriarkal eta ekozida hau betikotu nahi duten botere ekonomiko eta politikoak, egoera hau baliatzen du eskuin muturraren gorakadarako. Egoera honetan baliatzen da eta esan dezakeguna da eskuin muturraren erreakzioaren motorra boteretik gertu dagoen elite ekonomiko bat dela. Eliteko gizon horiek bilatzen dutena da beraien maila bereko bakideak bereganatzea, baina baita ere maila baxuagoko eta privilegioak galtzeko beldur diren gizon zuri horiek ere bereganatzea beraien ideia erreakzionario horietara. Horretarako
ekologismoa, migrazioa edota feminismoa mehatxu bezala aurkezten dituzte. Eta hori da baliatzen ari diren kontestua. Kontutan izan behar duguna da Euskal Herria ere ez dagoela salbu jarrera individualistetatik, matxismotik, jarrera arrazistetatik, gu ere ez gara irla batean bizi, eta gurean ere ideia atzerakoi horiek badute sarbidea. Egoera horri erantzuteko alare gure ustez soberena klase sindikalismo indartsu bat izatea da, sindikalismo feminista eta sindikalismo antirrazista praktikara eramango duen klase sindikalismoa. Azken batean, LABek defendatzen duen eredu sindikala da fasismoari aurre egiteko antidotorik hoberena. Lantokietan langileak antolatuak eta aldunduak izatea oso garrantzitsua da, modu horretan balore erreakzionarioei sarbidea ukatzen zaielako, bestelako balio eraldatzaileetan langileak politizatzeko aukera ematen duelako, klase pertenentzia horren arrotasuna eta klase batasunaren garrantzia balioan jartzeko aukera ematen duelako. Lantokietan eta kalean bizi baldintza duinen aldeko borrokak sustatuz, eraldaketa sozial eta aldaketa politikorako bide oso bat eskaintzen diogu langileei. Eta gainera, klase sindikalismo indartsu hori eskuz esku aliantzak eraikiz aurrera eramaten dugu. Mugimendu feministarekin, pentsionistekin, ekologismoaren bueltan dabiltzatenekin, antiarrazismoa dauden eragileekin edota gazteekin eskuz eskuko aliantzak eraikitzea oso garrantzitsua da. Azken batean, lantokietan eta kalean aktibatua da on gizarte bat da eskuin muturreko balioei sarbide hori ukatzeko biderik egokiena esan bezala. Eta ez hori bakarrik, kasu askotan ikusten duguna da ezkerrak alternatiba sendo bat ez izatea izaten dela bidea fasismoak erreztasunez bere ideiak ezartzeko. Eta Euskal Herrian zorionez ezker independentismoa indartsu dago bai maila sozialean eta baita maila politiko instituzionalean ere. Eta hau esan da, azkenik beste gauza bat aipatu nahiko nuke. Azkenik aipatu arren ez garrantzi gutxiagokoa. Eta azken batean, fasismoari aurre egitea gure eguneroko praktika sindikalean integratua izan behar badugu ere, nazioarte mailan aliantzak eraikitzea oso garrantzitsua da, elkartasun internazionalista hori aurrera eramatea oso garrantzitsua da. Eskuin muturra eratzen ari da mundu luze zabalean, eta ikusi ditugu estatu kolpe bigun eta estatu kolpe ezain bigunen saiakerak, ikusi ditugu Kapitolioan sartzen, abere buruekin basoinean, ikusi ditugu Brasilien ere horrelako asaltoak egiten. Bai, eta ikusten ari gara ere nola hauteskundetan edatzen ari diren alderdi xenofoboak, rasistak, ultraliberalak eta autoritarioak. Ikusten ari gara Milei eta Meloni Argentina eta Italiako gobernuetan, ikusten ari gara nola Europan ere Frantzian, Alemanian eta oro har estatu guztietan eskuineko alderdiak pisua irabazten ari diren eta horrela joko zelai politikoa eskuinerantza lerratzen eta hau bereziki kontuan hartzekoa da datorren ekainaren 9an izango ditugun Europa parlamenturako hauteskundeen atarian. Hori bai, ultra eskuinaren gorakada ezin daiteke soilik plano instituzionalean aztertu edo adierazpen horretatik aztertu. Eta aldizkarian, ertz desberdinetatik sakontzeko parada hartu nahi izan dugu eta gukona hortik ondorio pare bat atera nahiko genituzke edo mai gainean jarri. Lehenengoa izango litzateke noren interesak ari diren defendatzen edo noren interesak defendatzen dituen olatu erreakzionario honek, ez? Eta jakinik tokian toki forma desberdinak hartzen dituela eta bia puntu desberdinak izan ditzakela, oroar ikusten ari gara eskuin muturaren fenomenoak jabetza pribatua defendatzen duela, esplotazioen etekinak gutxi batzuen eskuetan metatzen jarraitzeko oldarraldia dela eta beraz klase ideologia dela hain zuzen klase kapitalistarena. Eta testu inguru zehatzean ere kokatzen dela esango genuke, hau da, krisian izkoitzen testu inguru eta garaian kokatzen dela ziurgabetasuna eratzen ari den momentuan. Eta guretzako ziurgabetasun eta krisian izkoitzen garai horretan, iruditzen zaigu gutxienez bi aldagai ezinbestekoak edo garrantzitsuak direla azpimarratzea. Lehena, krisi ekologikoa eta krisi ekosoziala.
Hau da, lehen gaien, lurren eta likagaien agorpen zantzu eta eskasiek ezaugarritutako aroan bizigarela, eta beraz, ba, lehen gai urrien garai honetan bortxasko irteera bat eskaintzen duela ultraeskuinak. Mugak itxi, ezberdina dena baztertu, familia indartu, eskubideak privilegio bihurtu, eta birbanaketa politika guztiekin amaitu. Bai, Zelikek dioen bezala, neofasismoa egun gainera ez da demokrazia liberalaren aurkakoa. Honen bilakaera edo garapena baizik. Badu helburu bezala liberalismo ekonomikoa muturreraino eramatea, jabetza pribatuaren eta ekoizpen eredu kapitalistaren, bueno, ekoizpen eredu kapitalista muturreraino eramatea, noiz eta birbanaketa politikak egitea eta eskubide sozialak bermatzea gero eta saiagoa izango den, hendikak aipatu duen testuinguru sozial horretan. Honekin lotuta, iraganean ez bezala, aipagarria da egun sistema parlamentarioak baliatzen ari dela eskuin muturra boterea irabazteko eta bere proiektua edatzeko. Hau da, ba, sistema autoritarioen bidea konstituzionalismoan hautsi gabe egiteko estrategia darabiltela egun, noski ba, beti ere botere ekonomiko, juridiko eta komunikatiboa bidelagun dutelarik. Ez da kasualitatea, ba, azken aspaldian entzuterari garen lau farkase kasu guztioien segida. Horregaitik, testu ingura sari garenean eta krisi ekologikoarekin batera, bigarren aldagaia ere aipatzea ezinbestekoa da, eta bada beldurrarena, ez? Ziurgabetasuna sari gara edo ziurgabetasuna hitz egiten dugu, eta askotan errepikatu izan dugu, gizadiaren amaiera irudikatzea askoz ere errezagoa da, ba, kapitalismoaren amaiera irudikatzea baino, eta horrek aditzera ematen nahi duena edo hor sortzen den irudia da alternatibarik ez dagoela edo alternatibarik gabeko garaian bizi garela, eta horrek aldi berean ba klase ertain bezala bere burua pertsibitzen duen guzti hoientzako ba privilegioak eskubide bihurtuta defendatzeko nahi bat edo borondate bat agertzen da, askotan zoritzarrez ondokoaren zapalkuntzan oinarritutako bizimodua defendatzeko. Hori da, prekarietateak, ziurtasun materialen faltak edota sare eta ehun komunitarioen ahultzeak eragindako ezinegonak zeharkatzen du egungo testu ingurua. Kapitalismoaren garapen neoliberalak bizitzarako euskarriak hautsi ditu egun, oinarrizko behar izan materialak asetzea ezinbestekoa da, orain arteko bizimoduak mantentzea eta etorkizunerako espektatibak izatea gero eta saiagoa da, eta horri muturreko erantzun autoritario eta baztertzaileekin erantzuten dio eskuin muturrak, ez? Azken finean, bizi baldintza duen galeraren aurrean, eskuin muturrak proposatzen diguna da egiturazko kausei ez begiratzeko errudun bat seinalatzea edo etxai bat proposatzen digu, izan ba, lapurtzera omen datozen pertsona migratu eta razializatuak, edo umerik eduki nahi zituzten emakume txarrak, boierak edo transak, kriziko soziala gezurra dela esaten duten zientzialariak, edo alferrak direlako pobreak diren langileak. Eta gainera proposatzen digu ustezko errudun hoietatik urruntzeko proposamen bat, klase elkartasuna uzten duena, familia nuklearra brindatzen duena, jabetza pribatua brindatzen duena, soldatapeko lana eta aginte egitura autoritarioekin lerratzera bultzatzen gaituena, ez? Da prozesu hau egiten da maiuskulaz idatzitako diskurso ez, baina baita ere egunero jasotzen ditugun diskurso zutien bidez. Eta beraz, ba, eskubideak edo orain arteko bizimoduak sostengatzen zituzten oinarri eta baita kasu askotan privilegioak, izan esaintzaren privilegioa edo gure bizimoduak sostengatzeko planetako beste txoko batzuk arpilatzeko privilegioa galtzeko beldurraren aurrean, proposatzen digutena da individualizazio basatia ongarri bezala erabiltzea euren proiektua garatzeko. Alegia, azken finean, azken aurrekoa, azkenaren aurkako guda areagotu, eta horren atzean ba, klase gatazka desitxuratu eta diskriminazioaren eta gorrotuaren estrategia da elikatzen ari dena. Guretzako ere azpimarratu beharrekoa da, ba, bueno, horrelako joera edo politiken atzean badagoela ere tensio edo disputa bat. Hemen agian eskerretik irabazten ez gaudelako edo ez garelako irabazten ari, baina dena galduta ere ez dagoelako, ez? Eta badagoelako tentsio bat, nolabait, olatu erreakzionario honen atzean badagoelako bat tentsio bat, ba, feminismotik, borroka, deskolonizazio borroketatik,
eta oroar eskerretik ematen ari diren bataia kultural eta politikoei erantzun nahi bat badagoelako, eta nolabait status quoa zalantzan jartzen duten borroka guzti hoiei erantzuteko asmo bat ere bai. Bueno, diagnostikoa egin dugu, ez? Eskuin muturraren edapena ez da homogeneoa eta ez da lineala, baina bai egiturazkoa, eta orduan pausatu behar dugun galdera, hau da, nola egingo diogu aurre? Ez ditu erantzun borobilak ez da gutxiago ere, elkarrekin eraiki beharko ditugulako, baina gutxienez talaia aldizkarian ateratzen diren ertz desberdinetatik, guretzako badira batzuk aipatu behar ditugunak, ez? Eta lehenengoa bada hori zebera, fenomeno honek, ez? Eskuin erreakzionaren joerak, fasismo edo neofasismoren gorakada honek, baldin baditu ertz eta plano desberdinak erantzuna ere horrelakoa izan beharko du, ez? Eta beraz, lehenengoa da, ezin zaiola espaziorik utzi, eta espaziorik oparitu, ez kalean, ez instituzioetan, eta ez da ere lantokietan. Eta horretarako, lehena, bataia kulturala ematea da, hau da, marko, sartzen zaigun, marko orokorra ezin dugula erosi, eta gezur faltsu, eta erdi egi hoien aurka etengabe borrokatu beharko dugula. Bigarrena, azpimarratu beharko dugula baita ere, irtenbidea kolektiboa izan behar duela ezinbestean, ez dagoela irtenbide individualik egun bizidun krisi garaiei, eta beraz, enplegua, zeintzaranak eta beraztasuna banatzeko estrategiek edo estrategiekin egin dezakegula aurrera elkarrekin, eta ez, modu individualean, ihesbideak lortzen saiatuz. Hirugarrena, eta guretzako agian ere, gure etxera ekarreta, sindikalgintzak baduela guzti honetan ere erronka bat, ez? Patronalari disputatzeko lantokietan aberastasunaren metaketa hori, borrokatzeko baita ere praktika diskriminatzaileak eta hoiek lehiatzeko, eta nolabait eskubide sozialak irabazten jarraitzeko borroka horretan murgilduta egoteko, eta laugarrena eta guretzako ere garrantzitsua, klase elkartasun horren edatzea, ez? Nolabait eskubide eta privilegioen artean desberdintzea, eskubideetan aurrera egitea eta privilegioak deserekitzea eta privilegioekin amaitzea, hori badelako ere alternatiba gehiengoentzako alternatiba izan behar baldin badu, eta iruditzen zaigu gainera egon badagoela indarra eta badagoela gaitasuna, eta atez ere merezi duela, ez, bide hori egitea. Eta bueno, arrapala mota ditugu hainbat ideia hauetatik tirak elkarrizketaren atalera egingo dugu salto orain, eta horretarako azken hilabetetan berbagai izan dugun gai bati helduko diogu, hain zuzen ere nekazarien lehen sektorean eta eremu horretan bizi izan diren protestei erreparatuko diogu, hain zuzen ere hitz egin edo eztabaidagai egon delako, ez, eskuin muturrak zenolako rola izan duen mobilizazio horien garapenean edo kapitalizazio saiakeretan. Gotzonez Estorain, Leitzarra eta Unzalu Salterain Abainoarra ditugu gurekin gaur, biak ala biak nekazariak, baita Etxalde Mugimenduko kideak ere, ondo etorri bioi, eta eskerrik asko gurekin egoteagatik eta gonbidapena onartzeagatik. Hartzalden. Eskerrik asko zuei ere. Eskuin muturraz aritu gara gaurkoan eta mobilizazio sozialak kapitalizatzeko darabilten estrategiaz. Azken hilabetetan nekazarien mobilizazioak ikusitu Europa osoan zehar, Ego Euskal Herrira eta Ipar Euskal Herrira ere edatu dira. Eta lehen galdera horri loturik galdetu nahiko genizueke. Ikusi duzue eskuin muturraren partetik protestauek kapitalizatzeko saiakerarik, eta zein olako forma hartu du edo zein sujeto egon dira mobilizazio horietan? Bai, ikustu dut nahiko agerikoa izan dala, ez? Dana dala ez da izan egun batetik bestela sortu dan prozesua, bezik eta azkenengo bi hiru urte luzeetan apur bat egosten egon dan prozesu bat, dinot kapitalizazio horrena, baina bezik eta gero kontekstua bera zerkera man gaituen, edo zerkera maten gaituen hori ere, baserri munduan, jendea azarregotea, txita egotea, eta
eta negatuta eta bar, hori bada elementu batzuk amankomunean, baserritar gehiengo batek bizi dituenak, ez? Hori da kontekstua, da gero da beste kontekstua da horren aurrean zelan erantzuten dan, ez? Igual joan gunaz aurroko kontustura, pixka bat. Zerk eragiten da hau, ba, nola baitere, ba, baserri munduan dagoen etxipena edo era aurrerako biderik ez ikustarenak eta bar, ez? Eta hor funtzean da, bereziki azkenengo bi hiru hamarkada luzeetan, aurrera mandiren elikagai sistema globalak kolapsatu egin dutela. Eta kolapso horren nola baiteko gai zentrala da, elikadura bera ja merkatu librean sartzen den momentutik, ja ez dago prezio duinik ekoizleentzako, eta ez dago ere janari merkerik konsumitzaileentzako. Eta beltzen gara, momentu baten, ba, nun kolapso bat eratzen gara, bereziki, horrek eredu bat bultzatzen duelako, eredu guztiz industrializatua eta bar, insumo asko behar dituena, eta horre berak ere, nolait ere, eramaten gaitu, zera, ez, ba, kenteko onkrizi ekonomiko eta ekosozialera, bai, eta zango behar duen, gizateriarena, bai. Orduan, kontekstu horretan, nolait ere, Europar batasunak, nekazaritzari dagokionez, behin egiten du osnarketa bat esaten du, ba, ezin dugu jarraitu bide honetatik, buelta bat eman behar diagun nekazaritza politikei, eta azkeneko goi urtetan eta marrutetan egin dugunaren kontrako bide bat hasi behar dugu. Karo, hor planteatzen dituzte, transizio baterako neurri batzuk, eta transizio horretarako neurrietan nola aitere bereziki ekoizpen industrializatuari zuzendua dira. Pestizidak, fertilizanteak, antibiotikoak, murrizketa gogorrak, eta gero bestetik ekoizpen ekologikoa ba, biderkatzeko, ba, marrutetan asko biderkatzeko ba, neurriak, ez? Horrek lehen eta behin, zer ikutzen ditu, ba, privilegio asko, interes ekonomiko pila bat. Hau da, itz egiten ari bagara, ba, fertilizanten euneko 50 gutxiago, erabili barko dala, 2030 begira, horrek esan nahi du, fertilizanten enpresai, euneko 50 gutxiago, abingo dutela negozioa. Pestiziditan, berdinari gara hitz egiten, eta berdinari gara hitz egiten antibiotikoetan. Eta aldi berean, sektorean bertan ere, ba, presioak berakadoaz, eta berez krisiko soziala gaitik, kostua gorantza doaz. Hau da, bai fertilizanteak, bai gasoilak, eta danak ez, kombustibleak, eta agorpen bat dagoelako. Eta horrek sortzen da, ba, kontekstu bat, nun, ba, bueno, ba, jentea ateratzen dan, eta atera beharra daukan, ez. Horrek esan nahi duena da, bai, ba, gero ze prozesu egon dan. Eta guk hor ikusten dugu, bereziki, eskuinaren, eta hor, azken baten eskuina, eta interes kapitalaren, interesaren batuk eta bat. Hau da, hartze gute formulazioa, nun, mundu guztiari eskaintzen zaio, zuk bota zure aldarrikapenak, berdin da zeintzu diren, eta entzuna izango zara, sartuko ditugu listan, da aldarrikatuko ditugu. Eta hori, berez, ba, hemen Estatu Espainiarrean plataforma baten bitartez hartu du forma, plataforma hori deitu izan da F6, hau da, otsailen 6-erako deituta zeudelako mobilizazioak, baina horren atzean dagoena da, da plataforma bat, bintzete orrialde digital baten forma duena, sos rural deitzen dana, eta nola baitere hor batzen dituena, ba, haurek esan dute diela, baserri munduko ordezkariak, berdin da, baserritarrak, istariak, baserri munduan bizitan jendea, berdin da, ba, pixka bat, danetik ez. Eta hor, ateratzen da burruka dape bai, apopat hori eskuinaren barruan, ia nok lidertzen duen, nork ez duen lidertzen, eta duen, ba, otsailean zeiko, deialdi horien inguruan, ja, hori lidertzeko nahian eta eta beste, ja, boxeko jente zauna atera berri izan da, eta komunikabietan eta barrez. Eta pixka, nik uste dut, hortik nahiko argi gelditu dela, horregon dela, nola daiteko, ba, dutela jai bat, ero pixka bat erabiliak. Kontekstuara ez da nola nahikoa, hau da, sos rural plataforma hori martxan azten da, orain urte bete baino gehiago. Hau da, otxailan ditzen dira, mobilizazioak eta bar, Europako hauteskundeei begira bereziki. Kontutan hartuta ere, ba, Herbereetako hauteskunde, azken hauteskundeetan, nola baitere, ba, baserritargoak nola osaturiko aliantza politiko bate, ba, egingo atatara duen, eta bar, ba, pixka bat, kontestu guzti horretan ematen da, eman diren azkenengo bilabeteko mobilizazio guztiak.
Hor, Nafarroko kasua esate baterako oso nabermena da. Nafarroan lideratu duena mobilizazio prozesu guzti hau izan delako otsaila seiko plataforma hau. Nafarroan kontun hartu behar da dugun, nagusi dugun eredua dela oso eredu industrializatua eta intensifikatua. Osea, ikaragarri. Eta hor, argi ikusten da, untzaluk esan duna, batu direla, erregaia bazegoen, ez? Ba, eredu hori, ba, bueno, etorkizuna ez du oso argi ere ikusten, orain arte hartu zuten karril bat pensatuz, hori zela, ba, nekazaritzatik bizializateko bidea, ez? Baina gero eta garbigo dago hori ez dela, baina aldaketarako ere, ba, ez dakit, ez dute argitasunik ikusten, ez? Eta gero, egon dire, elementu batzuk baliatu dutenak egoera, hori garbi dago, osea, eta parlamentua saltatzen saiatu zirenak eta, ba, o, elementu horiek dira, gertatzen dena da, mobilizazioitara joan da jende asko, osea, sektoreko jende pila bat, ez? Pixka bat, ba, bueno, ezin egon horrek eta bera aipatzen zuen, etorkizuna garbi ez ikuste horrek, ez? Ba, sortutako sentsazioagatik eta gero egia da, auspotuta komunikabidek paper ikaragarri jokatu du, hor? Komunikabidek eta gero, ba, WhatsApp taldek eta horrelako zeak, osea, olatua inda auspotu, nola baitere, ez? Eta bulkatu. Agian igual horrekin lotuta aipatu zuelako, ez? Batetik ez sektorean dagoen errealitatea edo zein den argazkia, ez? Ba, etxipena, nekea, kolapsoaz hitz egin duzu ere eta nolabait ba etorkizun eza baten aurrean edo sortu daiteken egoera bat eta gero baita ere ba azkeneko protesta hauetan bai egon dela baita ere elementu bat esateko ba sare sozialetan eta komunikabideek izan duten papera eta bar, orduan, ba, bueno, igual, kanpotik, bai egon dela horrelako harridura bat, ez? Ba, agian jakin badakigulako, ba, sektorea ze nolako egoeran bizi den, baina bere olakotasun horrek eta nola olatu baten itxura hartu duen horrek, ba, bai, harritu gaituela, edo ba, hartu gaituela ez ustean. Ez dakit hori nola irakurtzen duzuen, eta ze aldagai izan diren apurat pizgarriak, bai, Europan izan daitezken, ba, zen neurri zehatzek eragin duten, eta gero ze katalizatzaile edo egon diren, basare sozialak edo bestelakoak, izan diren apur bat hau auspotu dutenak, auspotu diren moduan. Egia esan, oso ez diese momentu errez eta ez dagoen argitasun bat zelan kudeatu, ez dago mailan ere, gure gauden koordinakundean, ba, bueno, bakoitzak pixka kudeatu du ahal izan duen eran, ez? Baina nik uste dobe bai, mori, ba, alde batetik, zaila zalako horrik usten egon dan, ba, olatu horren tamaina, ez? Eta gira da, ba, komunikabideak eta jende ateratzeko eta beste, horrengoan eragin handi izan dutela. Hor, gure kasu Nafarroan, bai bizkaitarrek eta bai iparraldekoek nola kudeatu duten oso inteligentea iruditu zitzaigun batez ere eredu jasangarrigago baten aldel borrokan ari garen ontzat, ez? Baina Nafarroan hori etzen gertatu. Osea, Nafarroan sindikatuak joan dira atzetik eta hor nagusitu diren mezuak izan dira guztiz kontrakoak. Osea, nagusitu diren mezuak izan dira agenda 2030-aren kontrakoa, nagusitu dira ba, Europa hartzen ari zen ba, aldaketa norabide horren, ba, horren kontrakoak, bai denak lehen sektorearen alde, baino nagusiki hori izen zehatzen zena, ez? Eta hor egonda jende bat, osea, ez bakarrik joan den larun bat atera ginena manifestaziora, beste zenbait jende ere ez dena eroso sentitu, ez? Osea, sentitu duena, ba, euren ahotsa ez dela ordezkatu. Bota duzuen azken ideia honetatik tiraka, ez? Zuek bazarete borrokan zabiltzaten nekazariak beste eredu baten alde, eta modura batean ikusten ari gara nola ba zuek proposatzen duzuen eraldaketarako agendaren artean, eta azken mobilizazio hauetan inposatzen saiatu diren agendaren artean, ez? Badauden kontraesanak, ez? Adibidez, etxaldetik betidanik defendatu izan duzu pues, merkataritza azkeko itunen aurkako ez? Posizio bat, bain zuzen ere unzalu zuklen aipatu dituzuen interes ekonomikoiek blindatzeko eraikitago delako edo agroekologia eta elikadura buru jabetzaren
aldeko posizio bat, eta aldiz mobilizazio hauetan, pues, gotzon aipatu duzu, ez, agenda 2030 horren kontrako posizioak, incluso posizion negazionistak termino klimatikoetan, orduan hor, egon dira agenda ezberdinak baita ere moldeetan, ez? Zuek ba defendatzen duzu eguneroko tasuneko antolakuntza, antolakuntza sindikala, nekazarien antolakuntza, eta aldiz, ba, bai izan da eredu bat asindikalagoa, komunikabidek sustatutakoa, ez? Incluso salto al Capitolio versión Navarrarekin ere aipatu da. Ze irakurketa egiten duzu honi buruz? Ba, nik uste dute aipatu zuen adibidez hori Asalto al Capitolioen eredu horrekin, nolait ere, irudikatu nahi dana da, bereziki, gugin dintzete egiten dugun irakurketa da, urrengo erotua Europar hauteskundeetan, Europar Parlamentua asaltatu behar dala. Asaltatu behar dala, hauteskundeetan, boskekin, eta barrez. Eta bereziki, ba, agenda 2030-aren inguruan, ba, hor da duen neurri guztiak geldiarazteko, eta barrez. Nik uste hori badala irakurketaneko argi bat, hor nahi dutela egingo bat lortu horretarako, ez? Horren aurrean ere guk uste dugu, ba, mezuan berdin mantendu barritugula, hau da, elikadura sistemak aldatu barritugu, eta elikadura sistemak eraldatzeko da, elikadura sistema lokalak eratu barritugu. Eta zentzu horretan hor badukagu heldulekuak, baditugu heldulekuak, hemengo instituzioak, hasi udalak, hasi herrialdetako instituzioak, ero gobernu autonomikoak, ez? Eta hor, inbardugu indarra, hau da, aldi bitan inbardugu indarra, baina badukagu zer eraiki eta zer egin bebai, ze badukagu komunitate bat bebai. Yes. Eta zentzu horretan ere eskuin muturari aurre egiteko erarik eraginkorrena da gizarte zibil antolatu baten bitartez. Hau da, jendean norbanakotasuna eta uta beste gorantza dihoanen, ba behar da bestera bateko antolamendu bat eta bestera bateko konzientzia bat, ez? Eta gero Europa hitz egiten ari garenean hemen ere gertatu da eta Europa guztian hitz egiten ari gara bai eraldatzea nekazaitza politika berak izan dituen mekanismo bat. Hau da, gu planteatzen dugun etorkizuneko aldaketa baten ezin dira egon azken baten diru laguntzak lotuak lurrako lurkupuruari eta barrez, etorrek sortu ditu privilegioak. Hau da, gu esan dugu Europan aurrekuntu guzti horren 80%a nekazarien 20%ak eramaten duela. Baina datu horiek hartzen baditugu Hego Euskal Herrira aurrekuntu guzti horien 75% eramaten du 10%. Hau da, hor privilegio asko sortuta daude eta diru asko da. Da gero kontutan hartu behar dugu diru laguntza zuzen guzti horien hartzaileen 45%-tik gora jubilatu daudela. Orduan, perspektiba horrekin ez dugu etorkizunik nekazaritzak, baina ez nekazaritzak baizik eta ez da ere politika publiko horrek diru publikoaren inbertsio aldetik, ez? Orduan, diru laguntza zuzen horiek lurrari adibide moduan hartzen badugu ezin da izen lurraren jabetzari zuzendua. Baizik eta izen behar dena da lurraren ze erabilera egiten duzun. Eta ze erabilera egiten duzun inguru ikuspegi batetik eta zeraitik. Ba, nola ere, ba, horre egin behar digulako, dekagun krisi klimatikoari eta momentu honetan jokoan dagoen hoxe da eta gaude ba eraldaketaren prozesuaren atarian eta abur bat ba talka baten ba alde batera tiratzen dutenak eta beste kalderantza, ez? Orduan badukago Europan zer jokatu eta non kokatu mezuak eta bar eta guk bereziki argita garbi planteatzen dugu guk baserritan mailako estrategiarekin guzti zadoz geunden eta gaude, baina uste dugu ere hori eraginkorra izateko ba merkatua regulatu behar dela. Hau da, merkatua regulatzeko pausuak egon behar direla, badakigu badeti beste ez dela regulatuko dana, baina egon behar dira pausu batzuk regulazio horretan, ez? Eta horretan, adibidez guk prezioen gaia jartzen genuen. Hau da, prezioak bermatzeko tresnak eta legediak nolabait ere onartzen baldin badira, desartzen baldin badira, horrek ekarriko da merkatuan regulazio bat, zeren hemenko kostuen azpitik ezin izango da saldu. Orduan, lehen egondan dunpina ezin izango da egon, ez? Lege bat aukitzeak badakigu ez duela gauza konpontzen, tresna badalako, baina bueno, gitzenez badukazu helduko leku bat, ba nondik sakatu, ez? Hori da alde bat, baina gero bestetik da eraikin behar dugula. Eta eraikitzeko baditugu bai hor baliabideak, lehen aipatu ditut, ba instituzio lokalak, udaletxeak eta abar eta hortik sortu behar ditugu elikadura sistema lokal berriak.
Nik eituko nuke, diru laguntzen gaia aipatu dunen, ba, Nafarroa berriro, osea, gure lurraldera joatere naiz, ba, Nafarroa da Euskal Herri mailen gaitasun handiena daukana elikagaiak ekoizteko. Baina gertatzen zaiguna da, ba, Nafarroako ekoizpena ez dagoela bideratuta tokiko elikagai beharrak asetzera, baizik eta merkatu global horretan lehiatzen du, orduan diru pila bat joaten ari zaigu, osea, erabiltzen ari gara diru publiko pila bat esportaziorako. Osea, da datu importante ba kontutan hartu beharrekoa. Osea, hor daukagu txerri hazkuntza guztia, txerriak gizentzeko erabiltzen da, bueno, ba behar dira lur eremu handiak ba zerealak eta ekoizteko, gero kanpotik ekartzen den soja ta guzti hori, baina hor diru pila bat dijoa eta erabiltzen ari gara horretarako, ez? Orduan, hor adibidez gu Nafarroan batez ere elikadura burujabetzaren alde eta agroekologiaren alde edo nekazaritza iraunkorraren alde borrokanari garenak planteatzen dugu tokiko elikadura sistemak indartzeaz gainera abiatu behar dela orain arte manden intensifikazio eta industrializazio prozesu guztiari ba frenoa jarri behar zaiola, ez? Osea, hori mugatu egin behar dela eta kontrako norabidea abiatu behar dela, zeren handugun errealitatea hori da. Osea, azken urtetan nekazari txikia joan da desagertzen eta ezartzen joan zaiguna da eredu erabat industriala ba tokiko lurraldearekin diusikostekorik ez duena, ez da. Bale, amaiera aldera heltzen hasi gara, azken galdera botako izuet pizkat borobiltzeko, nik ustut ikusi dugula, ez? Nekazari eremuan eman diren mobilizazio hauetan hasieran egin dugun diagnostikoaren elementu batzuk ikusi ditugu, ez? Nola, pues etorri den eskuin muturra kapitalizatzera mobilizazio batzuk, ba hain zuzen ere kapitalaren interesak blindatzeko, kasu honetan, ez? Elikaduraren eremuan dituenak eta nola horren aurrean pues beharrezkoa den eraldaketarako proposamen bat, ez, pues, krisian dagoen kapitalismo eta elikadura sistema baten aurrean. Galdetu nahiko genizueke bukatzeko aldarrikapen batzuk aipatu dituzue, baina baten bat bereziki azpimarratu nahiko bazenute, baina podcastaren amaiera aldera heltzeko. Nik uste dut, lehenbailehen, aldarrikapen eta planteatzen diren eraldaketa alternatiba guztia prozesu berez ulertu behar ditugula. Hau da, pentsatzen baldin badugu lau bost urtetan eraldatuko dugula jai dauka. Hori ez da posible. Ze azkenengo 40 urtetan eraikidan sistema bat ezin da epe laburrean ze eraldatu. Bestetik, baserri munduan hitz egiten ari gara, ja nahiko adin aldetik sektore nahiko zaharkitua hitz egiten ari garela, ez? Uneko 75ak segurazko 55 urtetik gora ditu. Horrek esan nahi duena da, 10 urteen epean sektoren zati handi bat desagertuko dela, ez? Eta azkenen urteetako datu ikusita horren zati txiki batek aukingo dau erreleboa eta bar, ez? Orduan, aldibirean ikusten dugu, hori bera, arazo bat izanik ere, ba aukera bilakatu aldugula ere. Hau da, segu planteatzen dugun, eredo agroekologikoan baserriatze prozesua biderkatzeko aukera bat ematen du. Alde batetik, sektoran ja badaudenak ibilbide hori egin aldutelako agroekologiarantz, eta horretarako egon behar dira epe transitorioak, eta egon behar dira laguntzak, eta guk hor formulazio bat egiten dugu, da egon aldi gela aktivitate erostiapen kontratu bere situazuk bost amarrutera begira, norbanakoak ero kolektiboak izan aldirenak, ez? Apur bat, bide hori egiteko, baina egite maldin badugu ere, baserriatze prozesu ambizioso bat, eta bar, kontutan hartuta, baserriatze prozesu guzti horiek ja, aukera ematen dizuela, ba, agroekologian sartzeko, ba, 10-15 urteetan igual, eraldaketa handi bat egiteko gaitasuna daukago, eta aukera daukago, ez? Historia da, hori, pixka bat, zelan irudikatzen dan, era positibo baten, jendeari begira, eta bar, segero, realitatea da, guk planteatzen ditugun alternatibak, ja, beste generazio bat begira planteatu bat ditugula. Hau da, orain, 30 urte baserriratu zen jendearen generazio hori, ja, jubilazio atarian dagoen jendea da, 30-40 urte, orduan, hasi barrera planteamendua horretara begiratzen, ezin gara egon, ba, momentuari, momentuko zera begiratzen bakarrik egon, ez? Gauza bat egin, zeren, ez badugu lortzen baserriatze prozesu indartsuak egitea elikagaia sortzeko, elikagai horien sorrera izango da
erabat artifiziala, sintetikoa, laboratorikoa. Eskumi muturrak dituen moduan, izugarrizko arriskuak, ikusten dugu ere, maila ideologikoan ere, beste kaldetik ere, hau da, esker ikuspuntu batetik ere, saltzen direla adibidez, elikadura sintetikoarena alternatiba bezala gaur egun dugun krisi klimatikoari eta kolapsoko sozialari, bai? Eta guruztiz guztiz alderantzizkoa da, ez? Eta horrez dago ez tabaidarik, eta ematen ari dira aldaketa batzuk izugarriak direnak oso denbora gutxian, eta inungo ez tabaidabarik, eta inungo usnarketa barik, eta barrez, eta nik uste dute eragileok badugula ba, bete behar handi bat, ez tabaida guzti horiek azaleratzeko, eta baina ez tabaida azaleratzeko era negatibo bat emakarri, bezik eta alternatibak ere plazaratzeko, zenen alternatibikoa ez baldin badago, oso zaila da gero etorkizun bat irudikatzea bai. Eredu, bueno, elikadura sintetikoaz gainera, osea, beste aukera da, ez baldin badugu lortzen baserriratzea, ba, osea, relebo bat egotea, ez da, eta eredu agroekologiko bat, eta jadanik Nafarroa nagusitzen ari zaiguna, eta da, ba, nekazaririk abeko eredu erabat industriala, hau da, inbertsio fondoak eta multinazionalak eta lurrak eta hartzen joatea, eta haiek ba, kudeatzean, nekazaritzaren eta elikaduraren afera guztie, hori jadanik gertatzen ari zaigu, ez? Eta horregatik gu Nafarro, osea, Nafarroatik ematen diogu horren besteko garrantzia horreri frenoa jartzeari. Ze, osea, bi gauza batera egin behar dira gure lurraldean. Batetik horreri mugak jarri eta bestetik ba, sustatu benetan nekazaritan oinarritutako nekazaritza bat, baina politika errealekin. Hori bultzatu egin behar da, osea, lagundu egin behar da, antolatu egin behar da, hori berez ez da sortuko. Eta mugak jartzean, baten bat aipatzearen, hor jadanik planteatzen ari gara eta eskatzen ari gara hainbat eragile sozial, abeltzaintza industrialean, baimen bakar bat gehiago ez onartzea. Edo dauden esplotazio haundi hoietan, ba, haunditzerik ez onartzea, ez? Eta poliki-poliki, ba, epe ertain batetara, ba, bueno, dagoen azindako puru izugarri hoiek, zeren kontu nartu behar da, txerrien azkuntzan esate baterako, pasatu gara, ba, 15 urtetan 800 ustiategi izatetik, 200 ustiategi izatera, eta bakoitzean, ia 3000 zerri azitzen direla. Osea, eredu ikaragarria da, eta horrek sekulako ondorio ingurumenean izugarrizko ondorioak ekartzen ari da, batez ere uraren eta lurraren kutsaduran, ez da. Orduan, hor ikusten dugu urgentziazkoa dela hori eredu hori gelditzea. Ez? Eredu hori gelditzea eta esan dutena, ba, epe ertain batetaran ba, azindako purua binipin jestea. Eta gero, baserritik maira planteatzen zuen proposamena ba, fertilizante eta herbiziden edo bueno, pestiziden erabilera gutxiatzearena ba, hori ere poliki-poliki aplikatzen joan behar dela, ba, behar den asesoramenduarekin eta laguntzekin eta nahi den bezala, baina hor atzera ezin dela egin. Hoiek dira guretzat oso puntu importantek. Ba, azken gogoeta eta aldarrikapen hauekin, Talaia podcast honi amaiera emango diogu. Berriro ere Unzalu eta Gotzoneri ba eskerrak ematea gurekin egoteagatik, eta agerian gelditu dena da ba hori ze alternativa egon badagoela, alternativa hori ba nolabait erresistentzitatik eta erresistentziak ereiten eta ez ikuspegi eraldatzai batekin eta erroko aldaketak gauzatuz lortu daitekeela, hor dugula ongarria, badagoela ongarria horretarako eta borroka horietan loratzen direla alternativa berriak, eta gainera horrek nolabait ere ba sortzen duela egoera bat ba aipatu eta mintzagai izan dugun eskuin muturraren eta diskurso xenofoboen joera autoritario guztioi aurre egiteko modurik eta eraginkorrena, ez? Antolakuntza kolektiboan eta elkarrekin ba bestelako mundu posible batzuk eraikitzen, beraz ba berriz ere eskerrak ematea, espero dugu ba
interesgarria sortatu izana ikusentzule guztientzako, eta ba, horixe, gure aldizkaria laster sareetan topatuko duzue, Labeko egoitzetan ere bai, irakurtzera konbidatzen zaituztegu, eta besterik gabe, ba, urrengo arte.